Hirugarren urtez jarraian, Tolosak omenaldia egingo dio Bixiguari datorren asteburuan ospatuko den Bixiguaren festa ezagunean, Txinparta elkartearen eskutik. Tolosa gurmeteek horiora estilora ekimenarekin bat egin du, eta horrela, kostaldeko udalerri horretatik etorritako parrilleroak etorriko dira Tolosara. Tolosaren eta Orioren arteko elkartruke gastronomikoa duela urte batzuk hasi zen, eta orduz geroztik Oriok sukaldari tolosarrak gonbidatu izan ditu ekitaldian hitzetara. Bixiguaren festaren edizio honetan, arraina prestatzeaz, Orioko Josemari, Katxina eta Xixario jatetxetako parrilleroak arduratuko dira. Denera, 325 Bixiguerreko dituzte, 650 lagunentzat. Guk ere udalak bere babesa eskaintzen dio ekitaldi honi, azken baten, Tolosar guzti irikita dagoelako eta benetan denentzat onuragarria dalako ez. Gero bestetik nahiko genuke aipatu Orio eta Tolosaren arteko elkarlana. Elkarlana, ez da aurrenengo aldia hau egiten dana, hirugarrengo urtea da ekitaldi egiten dana, eta balantze oso positiboarekin. Bestetik esan behar, hau ez dela, izen hori aipatzen dugu, Bixigua aipatzen dugu, baina baita ere horrekin batera zenbait produktu ere konsumitzen dira eta jaten dira, eta esan behar bertako ekoizlen produktu direla, bertan egiten diren produktuak direla eta bertakoa konsumitzen direla, hornezaz gain. Oria ibaia batzen gaitu, gastronomia batzen gaitu, marka, aipatu dian bi marka horiek batzen gaituzte, baina urte hauekin ere, ez ditugu bakarrikan aukerak bilatu Tolosan hori ekartzeko, lagunak ere bilatu ditugu, eta plazerri bat da berriz ere Tolosara etortzea, eta gehiago hemen bezalako lagunekin lana egiten danean. Orduan, asteburu honetan, ekintza horietaz gain, Orio pixka bat izango da Tolosan. Egunak izango dira larun baten eta iganden. Larun baten egingo dugu bazkaria eta afaria. Eguraldien arabera, egingo dugu bazkaria hemen goran, edo bestela hemen batelak eta egoten tokin denazkin. Eta afaria bertan guain dauden tokin, eta igandeko bazkaria ere baina. Bazkaria hasiko da ordubitatik gaurrea, jendeak gaurrea izango dutortzeko ordubitatik gaurrea, eta afariak zortzitaritatik gaurrea. Menua, fiskoat esplikatu behar zein den, hasiko gara antxoilakin, antxoila gatzetan, gero jarriko du bertako tomatea egaluzarekin, gero zaintzuriak, naparrako zaintzuriak, eta gero etorriko da plato fuertea du bixigu bat bi lanentzako. Gero postre bat izango dugu bixigu nantzekoa, bertan Tolosan dauken postrekin, aukera izango dugu bixigu formakin atutako hojalerekin indako kremakin. Eta gero kafeak eta txakolina, txakolina sagardoa, ardoa eta ura. Prezioa, €berrogeita bost dira, sarrerak inorreko nahi izan ezkeo. tur@tolosaldea.net osatzen bali badira, izango da aukera eskatzeko nahi dituen sarrerak. Beste aukera bat izango da hemen triangulan jarriko da karpa handi bat, eta Galiziako produktuak nastatzeko aukera izango dure bai. Gero berrikarreko dute bai Ribeiro eta Albariño bere edarik, eta postre batzukin daula, aukera izango da egun guztin, nastatzeko Galiziako produktuak. Zerkausia jatetxe bilakatuko da berriro ere. Hori ibaiaren ertzean, oriotar estiloko Bixigua bazkaldu eta afaldu nahi dutenentzat.